Nahi ondo iruditzen zait ekitaldia egitea da bidami hau uste garrantzitsua dela, ze gaur egunen ez da gaztek ez darela kontzientzia hauta kotxeko istripukin eta. Ze baina hasi behar kotxeko baimena atatzen eta hola hasi behar geha, eta orduan ustez garrantzitsua da ikusta zenolako gauzak aldien gerta. Kaixo behasain, kaixo denoi zer modu? Ne ustez izan da oso erabakiona jartza da mi, ze ne ustez hola zea interaktibo gaitezu eta hola adigo egoten geha. Nik uste dut mobilakin parte hartzeana dala aukera bat egoteko pixkata diago jendea. Azkenen, bentsat interaktibidade horrek iten dizu pixkata diago egotea berze galdetzen don, nola dien gure erantzunak ere interesgarrikok die, ez die kanpoko baizik eta ikustezu gure artendaren erantzuna diela, orduan iruditzai zerbait efektiboa gure adineko jendeantzat. Aldi beren igual bai dara irudi batzuk edo inpaktatzi zutena, baina nik uste behar dela inpaktatzeko moduko, orduan iruditzai ze ondo antolagoa eta ondo erakutsia. Ni gehiena inpaktatu ditena izan da, sartu danen silan eta esantzonen laburtetatik daula hola. Eta burua altxatu zunerako ja kamioi handi baten kontra jo genuen. Dago bideo bat, neska batena bere testigantza ematen bere anaia hiltzana. Momentu horrek, hasteza pentsatzen, ni hauketa izpa txiki bat, o dauzken lagunak, o dauket familia, eta jartzea bere lekun, da pentsatzezu zuri ere gertak izukela olako zerbait, asko pentsarazten dizula, usteet.